Asko aldatu da albistea kontsumitzeko modua. Bai, baina nik uste albistea kontsumitzeko modua etengabe aldatzeala. Osea, guain jarrita daukagu azpimarra digitalizazioan eta nolabait horrekin interpretatzen dugu bereziki aldatzen nahi dela, baina pixkat atzera egin da etxe hontako aspaldiko irudiak ikusita eta albistegiak nola zian, eta platoak nola zian, eta irratien manaldiak nola zian, eta web horriak orduan ez zian existitzen, ez? Baina nik uste aldaketa prozesu hori etengabekoa izan dela, hasiera-hasieratik. Oain, digitalizazioak plus hori ematen dio, ez? Euskarri aldatzeala. Bai, ez da, eta apustuetako bat da, ez da etxe honen apustuetako bat. Bai, apustua erronka handia, ze kontsumitzeko modua aldatzeak suposatzen du baita ere laniteko modua aldatu behar deula. Hau komunikabide bada, komunikabide horren ardatza ez da digitala izan, etzelako hori kontsumitzaileen ardatza ere, baina orain hori indartzen nahi denean etxe osoko lan egiteko modua aldatu behar da, eta hori transformazio handia da, eraldaketa handia da eta erronka handia. Baina nahi iruditzen zaite EITBek beste eraldaketa batzuei ondo erantzun diola eta honi ere ala erantzungo diola. Bai, ze proiektu dituzu esku artean? Bueno, batipat web horri berria, eta hori hilabete batzuren buruan esku artean izango deu, zorionez, eta gero sare sozialak indartzea, ez? Sare sozialetan kontsumitzaile berriak edo gazteak nahi baldin baditugu, sare sozialetan indarra jarri behar deu, sare sozialetan informatzen da guain jendea, ez? Gu geu ere bai askotan. Bai, askotan, bai. Eta gu baino gaztexo bat dianak, bai. Bai, ez, nik uste dut agian gazteak orain ez direla telebista ikusten egoten edo albistegiko orduaren zain, edo nahieraren ikusten dute beste momenturen baten, edo nahi dituzten albiste horiek bilatzen dituzte, ezta? Bai, baina informazioa oroar esan liteke askotan sare sozialen bidez iriste zaiela, ez? Eta hau duela urte batzuk pentsa ezina zen, baina orain iritsi da. Eta egia da gero norberak ere bere buruan azterketa txiki bat egiten baldin badu, eta zenbat aldiz sartzen den Instagramen digital handien albisteak zeintzuk dian ikusteko, edo azken orduak, ez? Hori gero gizarte osoaren isla da. Oiane, nola ikusten duzu gure lanbidearen etorkizuna? Ona. Ona? Bai. Bai, nik beti ikusten dute basoa erdi beteta. Bai. Ez dakit, adimen artifiziala hor dago, badaude adimen artifizialarekin sortutako aurkezleak, ez duzu uste hori iritsiko denik? Ez dut uste adimen artifizialak kazetari edo komunikatzaile hon bat ordezkatuko dunik, ez dut uste adimen artifizialak aurkezle hon bat ordezkatuko dunik. Adimen artifiziala ikusi beharko da, lankide bat bezala, ez dakit nola esan, edo osagarri bat, edo hobetzeko tresna bat, baina etorkizuna nik beti aurrez aurre behidatzen dut. Bai.